Ongi etorri guztioi, ela sindikatuak Bilboko udala salatuko du euskara eskakizunak murrizteagatik. Sindikatuak ezagutarazi duenez, Bilboko udalak euskara eskakizunak 70%tik 40%ra murriztuko ditu. Erabakia salagarria eta oso kezkagarria dela uste du sindikatuak eta horregatik auzitara joko duela jakinarazi du. Ipar Euskal Herrian indarrean sartu da hondartzetan eta parketan erretzeko debekua. Frantziako gobernuak dioenez, haurrak babesteko helburua du neurriak. 40 minuturrok elkartasun jaialdiko antolatzaileek jaialdi aurrera eramateko ezinbestekoa den materiala lapurtu dietela salatu dute. Aste honetan izan da lapurreta eta horrek 10.000 eurotik gorako gastua egitera behartu ditu. Gertatutakoa salatzeko elkarretaratzea egingo dute bihar arratsaldean Durangoko landako gunean. Mireia Saiz Opa Herri Plataformen bozeramailea izan da aktualitate solasaldian Osakidetzaren egoerari buruz hizketan, zerbitzuaren gabeziei, profesionalen lan baldintzei, mobilizazioei eta osasun itunari buruz mintzatu da besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun publikoari buruz arituko gara hizketan. Izan ere, azken garaiotan, Osakidetzaren egoerak zeresan handia eman du eta sistema publikoaren aldeko mobilizazioak ugaritu egin dira. Eta horretara, honi buruz hitz egiteko, Amekako platoan daukagu gaurkoan, Mireia Saiz, osasun publikoaren aldeko Herri Plataformen bozeramailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Konta iguzu lehenbizi, Mireia, zein kontestutan sortzen dira hori osasungintza publikoaren aldeko Herri Plataforma hauek? Bueno, orain dela 2 urte baino gehiago, 2 urte eta erdi, ikusten genuen nola herri ezberdinetan, auzo ezberdinetan, zeuden, nola baiteko kezkak eta osasungintza publikoaren inguruko gabezi batzu, batez ere lehen arretan, eta herriz herri auzo zeudela kezka hori eta mobilizatzeko grin hori ezta, eta plataformak egoera ikusita, sistema publikoa eta lehen arreta gero eta kaskarragoa zela eta atentzioa gero eta zailagoa zela, herri plataformak nolabaiteko kudeak eta antolatzeko Opa Herri Plataforma sortu egin zen. Osasungintza publiko duin eta kalitatezkoaren inguruko baten defentsa egiteko eta herri plataforma horiek Euskadin zehar sortu zirenak kudeatzeko eta gure zalaketak eta gure argudioa ikustarazteko, ez da? Azken urteetan, badago pertzepzio bat Euskal Autonomia Erkidegoko gizartean zabalduta osasun publikoaren egoera okertu denarena. Behintzat, hala islatzen dute hainbat inkestek, pertzepzio hori erreala da? Bai, noski baietz, pandemia geroztik, gero eta zailtasun handiagoak eman dira, gero eta okerrago joan da, zenolako egoera ematen den ematen den arretan, eta hori egunerokotasunean nabaritzen da, ezta? Gure auzoetan, gure herrietan dauden osasun zentroetan zenolako zailtasunak dituzten arreta duin bat emateko, arreta presentziala emateko, zenolako itxaron zerrendak dauden, egoera hori nire ama, gure auzokideak bizitzen dugu egunero, eta hori da errealitatea, eta horregatik Herri Plataformak gero eta gehiago sortu egin dira eta antolatu egin dira. Pertzepzioa ez delako pertzepzio bat, errealitate bat baizik. Eta zeintzuk izango lirateke gabezia nabarmenenak zerbitzuei dagokienez baitzuk aipatu dituzu, baina zeintzuk lirateke baliabide froga edo prozesutan izan diren berakadak, badago froga konkreturen bat edo lan nabarmendu genezakeena? Bueno, gabezi handiena
lehen arretan dago, hori argi daukagu. Gero, gainera lehen arreta guretzat osasun sistemaren erdigunean jarri beharko lirateke, azken finean osasun sistemaren sarrera delako, gero eta hurbilen dagoen ate hori osasun sistemara sartzeko, eta gero eta baliabide gutxiago, gero eta murrizketa gehiago daude, profesionalak gero eta erreta daude, lankargak handiak daude, eta lehen arreta gero eta okerrago joan da, eta hor dago gabezi handiena. Gero, ikusten ditugu nola espezialitate batzuetan badaudela itxaron zerrenda itzelak, hori horrela da, espezialitate batzuetan traumatologian, oftalmologian, urte bat baino gehiagoko itxaron zerrendak daude, eta pertsonen bizitzan eta bizikalitatean badaukate eragina, ezta. Eta zerbitzuak ez ezik Osakidetzako profesionalen lan baldintzak ere salatu izan dituzue, zein izango litzateke egungo egoera, eta badago zerbitzu edo arlo konkreturen bateko langileak aipatu ahal genitzake baldintza eskasenak dituztenak edo aipatzerako garaio horretan? Azkenean guk pentsatzen duguna arazoa estrukturala dela, eta Osakidetzako langile guztiak badaukatela gabezi batzuk eta lan baldintza horiek hobetu beharra daudela, ezta? Eta kategoria guztietan, ikusten dugu hori medikuen edo profesional horien falta hori argudio bezala botatzen dutela, eta guk pentsatu behar dugu zergatik ez dauden medikoak. Gaur egun gero inoiz baino mediku gehiago daude, baina galdetu beharra daukagu non dauden mediku horiek, ezta? Osasun sistema publikoan, Osakidetzan, lan baldintzak ez direlako onak eta lan karga handiak dituztela, eta lan baldintzak, eta ez bakarrik ekonomikoak, ez da gai ekonomiko bat, bai da lan egoera, lan baldintzak, nola kudeatzen den sistema, eta zenolako eragina duen hori profesionaletan eta kategoria guztietan, ez da? Gero eta langileria baldintza okerragoekin, ere kudeaketa eta ere arreta txarragoa izango da. Beste alde batetik parte hartzea sustatu duzue, mobilizazioak egin dituzu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako txoko ezberdinetan, azken hilabete honetan, azken garaietan ugari, guzti hau salatu, egoerari aurre egin ahal izateko. Mobilizazioen ostean sumatu duzue nolabaiteko aldaketarik, bai zuekin erakunde publikoak izan ditzaketen harremanetan, bai aipatu duzun gardentasun horretan. Zoritzarrez ez dugu lortu nahiko genukeen eragin hori edo emaitza horiek lortzea, ezta? Egia da gure mobilizazioak jendetsuak izan direla, jendeak kalera atera dela, errealitate bat delako Osakidetza gabezi handiak daudela, murrizketak daudela, desegite prozesu baten aurrean gaudela, eta hau herri plataforma bezala salatu dugu kalean eta jendea erantzun egin du, ezta? Orduan, hori dago, hori izan da gure lana, salaketa hori egitea, eta ikustaraztea ze egoeratan dagoen osasungintza publikoa, eta ere privatizazio prozesu hori eraman nahi diguten privatizazio prozesu horretan salatzea ere, ezta? Imanol Pradares lehendakariak bai hauteskunden kanpainan eta bai kargu hartzean ere Osakidetza bere gobernuaren lehentasunetako bat izango zela aipatu zuen. Azken urtean hitz horiek praktikan jarri direla esango zenukete? Paralesek derrigortuta, ezta, kaletara atera da Osakidetzaren inguruko kezka hori, jendea konturatu da eta kaleratera da, eta auzoz-auzo eta herriz-herri mobilizazioak oso jendetsuak izan dira, eta azken finean hartu izan behar du publikoki hitz horiek eta Osakidetzaren inguruko promesa horiek botatzea, baina
bota zuen instrumentua izan da osasun itunaren sorrera hori, baina gu pentsatzen dugu osasun itunaren kanpaina hori izan dela erabili duen instrumentua, marketing instrumentua, saiatzen kalean dagoen mobilizazioak desmobilizatzeko eta gizartea desmobilizatzeko. Argita garbi dago ez duela lortu, arazoak jarraitzen dutela, murrizketak, eta orain udan askoz nabariagoa da hor daudela, realitate bat direla, eta leku askotan ez dagoela arreta duinik egongo, eta murrizketak realitatea direla. Orduan, hori ere salatu beharra dago, eta nola promesa horiek errealitatean ez direla inora heldu eta ez direla bete, baizik eta marketinga eren inguruan baina errealitatean ez. Osasun ituna aipatu duzu, honen eztabaida eta negoziazioa irailaz geroztik gauzatzen aritu da. Nola baloratuko zenukete, aipatu duzu marketing kanpaina, iruditzen zaizuela, baina nola baloratuko zenukete prozesu guzti hori eta osasun sailak izan duen jarrera hilabete guzti hauetan zehar? Egin behar dugun balorazioa oraintxe bertan porrota, osasun ituna porrota handia bat izan dela, ez duela lortu bere helburu nagusia, desmobilizatzea, jendea desmobilizatzea, eta beste helburuak izan baditu ere ez dituela lortu. Eragile sozial nagusiak, politikoak, zein sindikala, zein beste eragile sozial batzuk ez dute babestu osasun itun hori. Lehen momentutik guk ja salatu genuen metodologiaren partetik, kudeaketaren partetik ez zela serioa, hor bazegoela interes batzuk horren atzean, eta ez zela ez da parte hartzailea, ez da gardena, eta eragile sozial batzuk kanpoan geratzen zirenak, OPA Herri Plataformak bezalako eragile sozialak, ez da, justo osasungintza publikoa, defentsa sutsua egiten dugun eragileak besteak beste, eta beste eragile batzuk, Confebas bezala, hor barnean daudela. Orduan, diagnostikoaren partetik hasita azkenengo emaitzari helduta porrota handia izan dela esan beharko genuke. Lehen arreta aipatu dugu elkarrizketan zer, baina orain galdera zehatz batzuk egitearen horren inguruan, sumatu izan da, gehien bat aipatu izan du da familia medikuen falta hori, plaza horiek betetzeko dagoen arazo askotan, mirrazterketa egin ostean. Nola iritsi gara puntu honetara arte, aipatu duzu lehen lankarga edo, baina sakondu zenezake pixka horren inguruan? Lehen arreta izan da ondatze prozesu honen inguruan gaizkien egoera txarrenean dagoen eremua edo, ezta, komentatu dugu lankargak, zenolako kudeaketa ematen den ezien bitartez, murrizketak, ekipoen falta, ekipo multidisciplinarren falta, badaude faktore asko honen inguruan, azaltzeko nola badauden famili mediku honen falta, ezta, baina lehen esan dudan moduan, badaude inoiz baino mediku gehiago, baina ez daude lehen arretan eta ez daude sistema publikoan, zergaitik. Hau da galdera klabea, ezta, eta horretarako pentsatu behar dugu nola egoerak eta baldintzak ez badira onak kanpora joango direla, ezta. Orduan hori nolabait
zerbait egin behar dugu honen inguruan eta bermatzea nola profesionalak osasun sistema publikoaren barnean geratzea, eta ez kanporatzea eta ez eremu pribatuetara joatea, osasun sistema publikoa ez duelako bermatzen lan baldintza nahikoak. Eta elkarrizketa honi amaiera emateko, etorkizunari begira jarri nahi zintuzkegu. Zeintzu dira datozen hilabeteotan, 2025ean zehar, gauzatzea aurreikusi dituzuen ekimenak plataformatik edo martxan jarri dituzuenak jada? Begira, lan handia egin dugu urte hauetan, mobilizazioak arrakastatsuak izan dira, jendearen kezkak kalera atera ditugu eta salatu ditugu zenolako murrizketak eta zenolako egoera kaskarrak dauden Osakidetzan, eta gu pentsatzen dugu salaketa garrantzitsua dela, baina baita ere proposamenak egitea eta parte hartzea eta ere gure granito de arena jartzea eraldatze honetan, ezta? Orduan Opa Herri plataformak bezala kalera atera dugu gure proposamena osasun publikoa eta kalitatezkoa bermatzeko eredu berri baten proposamena, eragile sozial, sindikal, politikoei helarazi diogu eta saiatuko gara ere gizarteari helarazten, Opa Herri plataformak herritarrez eta eragile desberdinez osatutako plataformak gara, auzokideak, kolektibo feministak, pentsiodunak eta hainbat eragile sozial, eta hori ikustaraztea eta kalera ateratzea ere izango da gure hurrengo erronka. Kalera ateratzea aipatu berri duzu, badago mobilizaziorik jada antolatuta edo aurre ikuste dituzu datozen hilabetetan eta ez dago datarik oraindik? Uda ostean ikusten dugu beharrezkoa mobilizatzen jarraitzea eta ikusita osasun itunaren porrota, aurre ikusten zena aurretik, baina errealitatea bat dena, eta osasun itun honek ez dituela inolako hobetzerik ekarri, mobilizatzeko beharra ezinbestekoa da, eta botako ditugu data berriak eta ekintza berriak eta kalean jarraituko dugu. Adi egongo gara orduan mobilizazio deioien inguruan, gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Mireia Saiz, mila esker amaikara etortzeagatik. Mila esker zuei ahotsa emateagatik. Mila esker. Bilboko Euskalduna jauregian eman diote hasiera Bask Segurtasun Foroari segurtasun integralaren kontzeptuari buruzko hausnarketa estrategikoaren prozesuari. Bertan, Bask Segurtasun Foroa urtebeteko prozesua izango dela jakinarazi du Bingen Zupiriak. Bilboko Euskalduna jauregian eman diote hasiera Bask Segurtasun Foroari. Segurtasun integralaren kontzeptuari buruzko hausnarketa estrategikoaren prozesuari. Segurtasun Foroak urtebete iraungo du eta 2026-30 segurtasun planaren oinarriak jartzea du helburu. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak sustatuko du eta horretarako beharrezko eragile guztien inplikazioa lortzen saiatuko da. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak segurtasunaren eztabaida konplexurik eta taburik gabe irekitzeko deia egin du, hainbat esparrutan segurtasun integrala lortzeko. Segurtasun integrala beharrezkoa dugu lasai bizitzeko. Hori dela eta konflejurik gabe eta ausardiaz lan egiteko eskatzen dizuet. Gu bide lagun izango gaituzue beti eta gaur hasten gara bide berri bat. Bestalde Bingen Zupiria segurtasun sailburuak jakitera eman du, Bask Segurtasun Foroa urtebeteko prozesua izango dela eta segurtasun sailak 31 saio egingo dituela, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta ertzainetxeak dauden 24 eskualdeetan. Gure asmoa da, gaur hasi eta datorren urteko uztailera bitartean, 31 lan saio egitea 3 lurraldeetan. Bereziki, ertzainetxeak ditugun 24 eskualdeetan.
Urtebeteko prozesu horretan nahita nahiezko bidelagun izango ditugu 3 foru aldundiak, hiriburuetako alkatetzak eta beste udal guztiak. Hala, bilerak egingo ditu hainbat eskualde eta udalerritan, eta tokiko eta lurraldeko erakundeekin eta gizarte, hezkuntza eta ekonomia eragileekin batera, segurtasun integralari buruz hausnartuko eta eztabaidatuko du. Hurrengo bilera uztailaren 9 izango da Sodupen, eta bertan Eusko Jaurlaritzako segurtasun saila, Enkarterriko eskualdeko erakunde eragile eta ordezkariekin elkartuko da. Gogorarazi behar da gaur egun segurtasun integraleko euskal ereduaren barruan indarrean dagoen 2025ko segurtasun publikoko plan orokorra, orduko sailburu Josu Erkorekak aurkeztu zuela 2021ko apirilean, eta LKS Next aholkularitza enpresak idatzi zuela. Jaurlaritzak 2020ko urrian kontratatu zuen 269.830 euroan. Pasaden ostegunetik igandera bitartean, poliziak 4 gizon atxilotu ditu Gasteizen, 4 gizon horiei indarkeria matxista delituak egotzi dizkiete. 4 gizon atxilotu dituzte Gasteizen pasaden ostegunetik igandera bitartean. 4 gizonei genero indarkeriarekin lotutako delituak egotzi dizkio poliziak. Batetik, pasaden ostegunean Guardia Zibilak gizon bat atxilotu zuen sexu erasoa egotzita. Azaldu dutenez, erasoa Trebiñuko konderriko herri batean gertatu omen zen, eta horregatik, Miranda Ebroko epaile batek eman zuen erasotzailea atxilotzeko agindua. Bestetik, ostiralean 34 urteko gizon bat atxilotua izan zen indarkeria matxistagatik. Zehazki, mehatxularriak, jazarpena, irainak, ertzapenak eta ohiko indarkeria psikikoa delituak egotzi dizkiote. Hirugarrenik, larun batean, 38 urteko gizon bat atxilotua izan zen bere pisukideari sexu erasoa egiteagatik. Poliziak jakinarazi duenez, Zaramaga auzoan kokatuta dagoen bizilekura hurbildu ziren, eta bertan biktimarekin hainbat lekukoekin eta erasotzailerekin hitz egin zuten, ondoren azken hau atxilo hartu zuten. Azkenik igande goizaldean 23 urteko gazte bat atxilotu zuten bikotekideari erasotzeagatik Gasteizko El Pilar auzoan. Gainera aditzera eman dutenez, ustezko erasotzaileak emakumearekin komunikatzea eta harengana hurbiltzea debekatuta zuen. Euskal Herrian euskaratzek eta aintzat osasungintza euskalduntzeko mugimenduak agerraldia egin dute gaur Basurtuko ospitalaren aurrean, Donostian aurkeztutako manifestuaren puntuak berretsi eta osasungintza euskaldunaren aldarria mahai gaineratu dute berriro ere. Agerraldia egin dute gaur Basurtuko ospitalean Euskal Herrian euskarazek eta aintzat osasungintza euskalduntzeko mugimenduak. Ekainaren hasieran Donostiako ospitalearen atarian egin bezala osasungintza euskalduna behingoz kanpainaren ildotik egin dute agerraldia. Donostian jakinarazi zutenez, 501 langilek eman diote atxikimendua euskararen aldeko bi mugimenduek elkarlanean osatutako 8 puntuko manifestuari. Hala, Basurtuko ospitaleko sarreran manifestuaren puntuak berretsi eta osasungintza euskaldunaren aldarria mahai gaineratu dute berriro ere. Manifestuak finean kalitatezko osasun arreta euskaraz bermatze bidean, berandu baino lehen eman beharreko urratsak jasotzen ditu. Euskal Herrian inposatu dizkiguten muga administratiboez jakitun, badakigu eman beharreko pausoak tokian toki dauden baldintzen arabera eta modu gradualean eman beharko direla. Beti ere, azken helburua argi izanik. Kalitatezko osasun arreta euskaraz bermatzea Euskal Herri osoan. Gauzak horrela, Euskal Herriko alderdi politikoei, sindikatuei, unibertsitateei, naiz dagokien eragilei, langileen zein herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu eta bermatzeko konpromisoa eskatu diete. Osasun arreta euskaraz eskaini, eman eta bermatu behar da. Pazienteek, naiz osasungintzako langileek, euskaraz bizitzeko eta lan egiteko duten eskubidea eta osasun arretaren kalitatea bermatuko badira. Hori guztia kontutan hartuta, kalitatezko osasun arreta euskaraz eskatzen dugu. Osasungintza euskalduna behingoz. Gaur hasi da Euskara Abenturaren 7. edizioa atarratzen. 126 gazteek Euskal Herriko 27 txoko bisitatuko dituzte. Hilaren amaieran amaituko dute bidaia Getxon.
Beste urte batez hainbat gazteek Euskara Abenturari ekin diote, Euskal Herria zeharkatzeko helburuarekin. Uztailaren batean hasi eta 31an amaituko da aurtengo 7. edizioa. Atarratzen hasi dira astearte honetan eta guztira 27 herritan pasako dute gaua. Zehazki 126 gazte ibiliko dira Euskal Herrian zehar, askotariko errealitate linguistiko, sozial, ekonomiko eta kulturaleko gazteak dira. Hain zuzen, aurten Bizkaiko 43 gazte, Gipuzkoako 26, Nafarroako 24, Arabako 13, Lapurdiko beste 13, Nafarroa berako 5 eta Zuberoako 2 gaztek hartuko dute parte. Gainera, antolatzaileek jakinarazi dutenez, gehienak emakumeak dira, 77 hain zuzen. Era berean, gazteekin batera 28 lagunek osatutako taldea izango da espedizioan. Hoien artean, koordinatzaileak, begiraleak, medikuak, erizainak, komunikazio arduradunak eta kameralariak daudelarik. Ibilbide aldetik azaldu dute aukera izatekotan ibilbidea egokitzen dutela, etaparen bat errazagoa izateko, leke joakin batetik igarotzeko edo aterpetzeko aukeretara egokitzeko. Aurten toki berri bat gehitu dute ibilbidean, Abaurregaina, Nafarroan. Berrikuntza berriak ere egon dira babesleen artean, izan ere aurreko urteko babesleei Iruñeko udala eta Irizar enpresa batu dira. Horren bestez, babesle guztien ekarpen ekonomikoari esker, gazteentzat koste ekonomikorik ez duen espedizioa antolatu dute. Garraio publikoari begira, Iruñerriko autobus zerbitzuan grebaren hasiera egun batez atzeratu da. Iruñeko eta Iruñerriko garraio zerbitzu publikoa kudeatzen duen Transportziutat.com enpresako langileek grebari eusten dioten edo ez gaur jakingo da. Izan ere, zuzendaritzak helarazitako azken proposamena buskatzen ari dira, enpresa batzordeak hala erabakita. Emaitza, azken lantzandako beharginak bozkatu ondoren jakingo da. Gaurtik zuten greba deituta, baina egun bat atzeratu dute lanuzterako deialdia. Lan baldintza hobeagoen alde, orain hilabete batzuk hasi ziren langileak mobilizatzen. Eta iragarrita duten grebak Sanferminetako garraio zerbitzuei eragingo lieke bete-betean. Enpresako arbidez jakinarazi zuen, KPI-aren araberako soldata igoera proposatu dietela sindikatuei 2025, 2026 eta 2027 urteetarako. Neurri horrek urtebeteko atzera eraginkortasuna izango luke. Horrez gain jaiegunetako ordainsariak handitzea ere eskaini diete. Grebari eustea erabakiko balitz, Iruñeko mankomunitateak aste honetarako esarritako gutxieneko zerbitzuak 160koak izango lirateke, eta Sanferminetan berriz 170koak. Albistegiaren amaierara heldu gara, Indabe taldearen ezezaguna kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta behar arte. Gauzako ladira, badakit barrenean, beste bukaera bat espero nuen agian.